Nik uste oso interesgarria da eta aukera polita dela batez ere ez da holako aukerarik askotan hainbeste gaztekin adin bertsuko juntatzeko eta literaturaz eta hola hitz egiteko. Ez bali Urruzunon edo horrelako beste lekutan, eta nik uste aukera polita dela. Baina gu horaz eretu ginen lako. Jendeatekin konpartiken eta ustez askotan dagoen amildegi faltzu hori sortzaile eta hartzaile artean literaturan ez dela alakua eta hori apurketako abiegin horremetu dira literaturako eta jakosaletasunerako eta kontuetarako aldekoa. Baina gero, aberazaren nahi duzu baita ez, bestela ezautu egin dituen lagun batzugin eta ezagun batzugin hitzeiko etzen dituzien gauzak eta zintzitia. Eta ni personalki horrekin egeratzen naiz. Momentu hori eman digula topak eta honek, hitzeiko etzen dituzien gauzak zintzitia.